Vale, bueno. Pertxikoa, susa... Zautzen du deno. Kalocibe gambosa da latinezko izena. A ver, hartuko dugu igual lehenengo pare bat, bai, hemen. Ikusten dira nola ateatzen dira, ikusten da. Lehenengo eta behin, ateatzen den lekuetan aurretik bedarraren kolore aldatu iten da. Eta orduan urrunetik ikus daitezke, sorgin koroak deitzen dianak, baina ez dira beti zuzarenak izaten, izan daitezke senderuelarenak, edo txampienak ere bai. Ikusiko dugu, ateako dugu pare bat, ikusteko, pixka potoloenak. Nola dakaten, bueno, gambosa hori esan nahi du, hanka potola dakala, kolore krema duna, usaina, irina usain fuertea daka, ez da bakarra daukana, baina orain oso zaila da konfunditzen beste espezie batzuekin. Eta, bueno, igual grabatu pixka bera. Benda, beste bat. Zuen ere bai, eta hartuko dugu bere bai. Nola jarraitzen duen, ez? Jarraitu inbar da, korro guztia, jarraitzen du. Igual atera bat panoramikoa, korro guztiari, ikuteko nola. Bueno, elorrietan, larreetan ateatzen da, gero elorriak, gehiago, bueno, txillarra izan daiteke, ipulua baita ere, eta batzuetan, elorri eta ipuruen kanpoaldetan ikusten ditugu pare bat, eta gero sartzen dira barrura. Keston hilarrak ite dituzte, batzutan barru-barruan egoten dira, eta komeni da guantak ere da bateatzeko. Eta hoxe, ikusteko pixka bat igual hurbiletik, eta kitxo.